posigator kontu kontari. Zazpi, iru, hemen da miru, gure gana kontu kontari. Kolobok. Errusiarrak badute ogi opil eder bat egiteko ohitura. Ogi opila ederra eta goxo-goxoa da. Lehen esaten zuten txiroen edo pobreen ogi opila zela. Ba, bazkaritarako egin duten eltzean sobratutako soberakinekin, janari ondarrekin, esne pixka bat bota, gurin pixka bat bota, irin pixka bat bota, eta guztia una astuta eta eskuekin bilduta ogi opil bat egiten zuten. Eta ogi opiloni kolobok deitzen diote. Gaur egun ere errezeta hori mantentzen dute. Eta ogi opil eder eta goxo-goxoa ateratzen zaie. Bazen egun batean, ogi opil eder hau egin zuen errusiar emakume bat. Emakume honek, esan bezala, egun horretan geratu zitzaizkion janari ondarrekin ogi opil eder bat bildu zuen. Esne pixka bat bota zion, irin pixka bat ere, gurinarekin dena bigun-biguna bildu, eta osteko leioan uzten zuen. Eta antxe zegoen borobil-borobila eta eder-ederra gure kolobok ogi opila. Kolobokek antxe leioan jarrita zegolarik pentsatzen zuen, zein goxoa egin hauten. Pasiora aterako naiz, zein ederra naizen ikus nazaten. Eta honelaxe egin zuen, kolobok jira eta buelta, baloi bat izango balitz bezala, horrela hasi zen aldapan bera, zelaiean belarretan barna, bueltaka eta bueltaka, basotik pasioan. Eta alako batean, erbiarekin topo egin zuen. Erbiari sudurrera etorri zitzaion koloboken usain goxoa. Erbiari bezala, basoko animali guztia iritsi zitzaien usain goxo hori. Eta erbiak honelaxe esan zion, ze usain goxoa, utzidazu mesedez oskatxo bat egiten. Kolobokek ezezkoa, ezin dizut utzi, ez, puskatxo bat mesedez eskatzen zion berriz ere erbiak, goze naiz, baina kolobokek ez, amonak zituen azken ondarrekin egin naute eta zen goxoa eta derra naizen ikus nazaten atera naiz pasiora. Aurreko guztiei ezetz esan diet, eta zuri erbi ere ezetz esan behar dizut. Erbia atzean utzi, eta kolobok aurrera jarraitu zuen jira eta bira, otxoaren hankekin topo egin zuen arte. Ontxoak goze zen, aspaldian ez derra izatu gabe zegoen, eta goze ikaragarria zuen. Beraz, koloboken usaina iritsi zitzaionean, ze goxoa, ia zorabiatze har zegoen,
Mesedez, mesedez, utzi dazu zatitxo bat oskatzen bakarrik, zatitxo bat bakarrik, goze naiz, goze handia daukat. Eta Kolobokek nola erantzun zion? Amonak zituen azken ondarrekin egin naute. Goxo-goxoa eta ederra-ederra naiz horregaitik atera naiz pasiora, denak ikus nazaten. Erbiari ezezkoa esan diot eta zuri ere otxo ezezkoa esango dizut. Kolobok jira eta bira, jira eta bira, jira eta bira, jira eta bira, basoan zehar jarraitu zuen. Bitartean hartza zegoen, ibai ertzean makurtuta, arrainen bat harrapatzen zuen edo, zai. Baina Kolobok ogiopila hurbiltzen zihoan enean, haren usain goxoa aditu zuen, zein usain goxoa. Eta jira eta bira, jira eta bira, jira eta bira, Kolobok hartzaren ipurdiarekin topo egin eta antxe geratu zen. Hartzak Kolobok goxoa eta derra ikusi zuenean, mesedez, utzi dazu puskatxo bat, pixka bat, jaten goze-goze naiz, aspaldian ez dut arrainik arrantzatu eta goze ikaragarria daukat. Eta Kolobokek ezezkoa. Amonak zituen azken janari ondarrekin egin naute, eta zein goxua eta aderra naizen ikusteko pasiora atera naiz, besterik ez, erbia eta otxoari ezetze esan diet, eta zuri ere hartza ezetze esan behar dizut. Haze lastima. Ba, Kolobok aurrera jarraitu zuen jira eta bira, jira eta bira, jira eta bira, jira eta bira, jira eta bira. Eta antxe zegoen, azeria. Baina badakizue azeria oso azkarra dela, ez da? Azeriak ez ikusiarena egin zuen, eta antxe zegoen beste alde batera begira. Eta Kolobok ogiopila pixka bat arroa bazen ere, azeriaren aurre-aurrean pare-parean geratu zen bere edertasuna ikus zezan, baina azeriak bestaldera begiratzen zuen. Eta orduan Kolobok berriro azeriaren parean jarri zen bestaldean, pare-parean. Eta kasurik egiten ez zionez, azkenean Kolobok hitz egin zuen. Kaixo, ez al nauzu ikusten zein ederra eta goxoa naizen. Amonak egin nau zituen azken janari ondarrekin. Eta zein goxoa eta ederra naizen ikus nazaten, atera naiz pasiora. Azeriak, esan dizuet oso azkarra zela, gorritxurak ere egin zituen. Eta Koloboki belarriaren keinuarekin gorra zegoela eta etziola ondo entzun esan zion, eta hurbiltzeko pixka bat etziola ondo entzuten. Orduan Kolobok ogiopila pixka bat hurbildu zen. Kolobok gerturatu egin zen, eta berriz ere lehen esaten ari zena esaten jarraitu zuen.
Ba, esaten izun, amonak zituen azken janari ondarrekin egin nautela. Eta zein goxoa eta edorra naizen ikusteko pasiora atera naiz. Denak ikus nazaten! Azeriak berriro gorra dagoela eta ez diola esandakoa entzun. Eta Kolobok ogiopilari eskatu dio, sudur puntan jartzeko, hortxe bai, hortxe ondo entzungo diola. Kolobok azeriaren sudur puntan jarri eta berriro hasi zaio esaten. Esaten izun! Amonak zituen azken janari ondarrekin egin nautela eta bapatean azeriak ahoa eriki eta hau! Kolobok ogiopel goxo-goxo eta ederra oso-osoa jandu. Hortxe bukatu zen Koloboken paseotxo goxo eta ederra. Badator txorotxaranga eta digiporruren Euskal Herriko bira. Zure herrira joatea nahi duzu? Bajartzaitez harremanetan kiliklon.comen. Dantza eta musika gustoko badituzu, etzazu aukera hau galdu. kiliklon.com. Eixo, Legasako lagunak, zer modu zaudete? Ni Miru naiz. Eta hor nunbait entzun dut konfinamendu edo itxialdi hau primeran egiten ari zaretela. Fundamentu handikin. Eta gauza bat esan egizu. Zorionak, txapeldun handiak zarete. Eta denbora luze hauek errezago pasa daitezen, gauzatxo bat proposatu egizuet. Erronka bat. Hitz korapilatuak botako ditugu elkarri. Adibidez, beu hasiko naiz. Akerrak okerrak ditu. Okerrak adarrak akerrak ditu. Marigoringo, txurigoringo. Biar eguzki edo euri egingo. Kokomiko, geldizike mutiko, kokomiko, mundatuta betiko. Da, kantarik kanda, euriak txanda, ubeiak txutik, denreka etxanda. Maribekain, oeti jeitita, berriak apain. Zerxizak. Horixka ziren? Horizka ziren? Sorginak egosiak. Zei xixa horizka ziren? Zei xixa elosiak. Horizka ziren? Horizka ziren? Basotik ekarriak. Zutik, erezka entzanta. Entzu, badean, kanpoan, itxan, oiak txun. Bintzien imantan, arzobera, barbara, betia doa utxa. Ose, bada, joz daiba, tamen ez. Daio. Mari gordingo, txuri gordingo. Biar eguzki ala euria jengo. Entzun erantzun, barnean, kanpo.
kanpoan hitzak oihartzun. A, E, I, O, un porokito como tu. Katu, gatu, nastun eta putu. Kobitza merezi, zuek esetxi. Denak etxean, kalia miretxi, itxi, itxi, sei ditxi. Tantarik tanta uria kantarei. Odeiak zutik tarreka etxanta. Itzaren gilta, itzaren gilta, harik eta elkarken minta. Martin, bombin, erregi eta sogin, ipula eta azta, Martin ipugiratza. Entzun erantzun, entzun erantzun, barnean kanpoan itzako jartzun. Entzun erantzun, barnean kanpoan itzako jartzun. Arriolan arriola, horratza da zorrota, zizta gaitzari, txarra, tirabira, ziren txarra eta jaspa. Martin gomir, erregeta sorgin, tipula eta gatza, Martin ipurti latza. Kerrak adarrak okerrak ditu, adarrak okerrak akerrak ditu, adarrak akerrak okerrak ditu, okerrak adarrak akerrak ditu. Tza, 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 pasatzen dut erratza, tze, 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 gela nago garbitzen, txi, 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 mantala du jantzi. Tzo, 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 zikindu nintzen atzo, tzu, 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 dantzan, pum, pum, tzun. Akerrak adarrak okerra ditu, adarrak okerrak akerra ditu, adarrak akerrak okerrak ditu, okerrak adarrak akerrak ditu. Otxoak hortzak hotzak ditu, hortzak otxoak hotzak ditu, hortzak hotzak otxoak ditu. Kokomiko, kokomiko, geldirikan mutiko, kokomiko, kokomiko, ondatuta betiko. Lamaxala, mantalin, tipula, tipula, katxalin, kiuskitik aste, kaskatero, tortilla, mortilla, kozinero, mistika, mastika, nian, ogidea, tortilla, pastela, jan, zarat eta zurrut, baratz eta purrut. Itzaren giltza, hau, aidekita, ezarekin nintza. Etorri da barizikin sorgina, hartu duzu kaldeko zertegina, errakasi erorietara, buru ardina. Nekin mani bekain, abetik jaikita behiek apain. Pasatzen dute ratza, txe txe txe, gela nago arbitzen, txi txi txi, mantala hojan txi, txo txo txo, zikin nintzen atzo, txu txu txu, tantzatzun patzun. Tza tza tza, pasatzen dute ratza. Txe. Tzi, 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 gela nago garbitzen. Tzi. Tzi, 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 antala du jantzi. Tzu. Tzu, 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 zikin nintzen atzo. Tzu. Tzu, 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 nantzak tzu patzun. Kipi japal kipian kapa, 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 kipi japal kipian kapa. Non erreka an errota, non errota an irina, non irina an opila, non la opila an labea, non labea an sua, non sua kea, non kea an tximinia. Yoko lo mokolo, chingo, chingo, la mingo, la chango, chanka, la manka, la sarte, zankulo, zinkulo, zirte. Txoriak txio txio, pertsonak txingo txango. Mendiak zer emango, geroago esango. Badator txoro txaranga eta di iporruren Euskal Herriko bira. Zure herrira joatea nahi duzu? Ba, jartzaitez harremanetan kiliklon.comen. Dantza eta musika gustoko badituzu, etzazu aukera hau galdu. kiliklon.com.